Kaixo, gaur obesitateaz hitz egingo dugu hasteko eta spoilerra egiteko beldurrik gabe esango dugu zenbaki hutsekin ezin daitekeela azaldu. Alegia, pertsona baten osasuna ezin dela pisuarekin bakarrik neurtu. Izan ere galdera eta zalantza asko dago obesitatearen inguruan. Gaixotasun bat da, zerk eragiten du sendatu aldaiteke botika bat hartuta, adibidez Ozempic famatua. Gurekin saioaren bukaerara arte gelditzen bazarete, ikusiko duzue dirudiena baino konplexuagoa dela gaia. Has gaitezen! Obesitatearen aurkako farmakoak 2023ko zientzia aurrerapen handiena izan dira Science aldizkariaren arabera. Izan ere, aspaldi hasi zen obesitatearen aurkako botika aurkitzeko lasterketa laborategietan, eta badirudi oraingoan emaitzak onak izaten ari direla. Ozempic izenez merkaturatu zuten lehen botika eraginkorra, eta obesitatea gainditzeko panazea zela esanez aurkeztu zen. Berez, diabetesa zutenentzako farmakoa bazen ere, ondorioen artean ikusi zuten pisu galera ere eragiten zuela. Izan ere, 78 astetan pisuaren 15% eta 20 artean jaisten lagundu dezake. Hori dela eta herrialde askotan modu azkar eta errazean argaltzeko botika miragarri ospea hartu du Ozempicek, eta hala erabili izan da, naiz eta hori ez izan bere helburua. Eskaera asko handitu zen lehen hilabeteetan, eta horrek arazo larriak eragin zituen farmazietan, benetan behar zuten gaixoentzako agortu egin baitzen. Egoera horri soluzioa emateko, farmazeutika berdinak bigarren botika bat merkaturatu du, zehazki obesitatea dutenei zuzendua. Printzipio aktibo bera du, izen desberdina jarri diote, Wegovy, eta prezioa ere bestelakoa da, garestiagoa noski. Bi farmako horiek aitzindariak izan dira, baina obesitatearen aurkako botiken zerrenda luzatzen ari da. Gaspar Casal fundazioak disiplinarteko begirada bat obesitateari izeneko ikerketa plazaratu zuen iaz. Igo Zaranbarri familia mediku eta diabetologoak parte hartu zuen aditu gisa. Zornotzako bere kontsultan egin dugu hitzordua. Kaixo Igotz. Kaixo. Bueno, ikusi dugu obesitatearen aurkako farmakoak izan badirela, baina lehenengo galdera hauxe da. Obesitatea gaixotasun bat da, ala beste gaixotasun batzuk bultzatzen dituen arrisku faktore bat. Gaur egun, obesitatea gaixotasun bat da. Hori dio gainera osasunaren mundu erakundeak. Baina aldi berean, berak, obesitateak, beste gaixotasun batzuk bultzatzen ditu, sustatzen ditu. Orduan hor, bizka zalantza sortzen da, ezta, gizartean, profesionalon artean ere bai, baina osasunaren mundu erakundeak dionaren arabera, gaixotasun bat da obesitatea. Zer ondorio ditu gure osasunean gaixotasun horrek? Gaur egun obesitatearen kontekstu hortan 200 bat gaitz daude deskribatuta. Berak eraginda, gutxienez, gutxi gora bera, bai, gehien bat metabolikoak, osteoartikularrak deitzen diren horrek, muskulatura, zurrak eta beste hainbat ataletan eragina dutenak, eta gero osasun mentalarekin lotuta dauden komplikazioak. Gutxi gora bera. Nor, 200 bat daude gutxi gora bera. Tira, jakina da diabetesarekin duen harreman estua, ezta, eta hori aspalditik ezagutzen dugu, ezta? Bai, eta gero eta gehiago aztertzen ari da gai hori, eta badakigu gaur egun 2 motako diabetesa konkretuki oso lotuta dagola obesitatearekin. Zer sortzen du obesitatea, gaixotasun hori? Zer dago jatorrian edo oinarrian?
Era errez baten azaltzen badegu, zuk behar duzun baino gehiago jaten baduzu, hau da, energia gehiago sartzen baduzu zure gorputzera, eta gero ez baldin badezu hori egunian zehar gastatzen, horre desoreka bat sortzen da, ezta? Sartzen dezunakin, da irtetzen danarekin sortzen da desoreka bat. Eta kontekstu hortan, era errex baten azalduta. Hori da oinarrizko mekanismoa, ez da? Hori da gero beste hainbat faktore daude, genetikak zerikusi handia dauka, inguruan daukagun gizarteak, gure ohiturek, gure kulturak, beste hainbat faktore daude. Ez daudenak bakarrik pertsona bakoitzangan edo pertsona bakoitzaren ardura ez diren beste faktore batzuk ere zerikusia daukate gizentasuna sortzen den prozesu hortan, Zuk aholkuak ematen dituzu, ofizioz, ez da? Bai. Aholku medikuak, Bai. ez da? Norbanako gisa, nola prebenitu genezake obesitatea? Kontutan eduki behar dugu, elikadura oso ardatz garrantzitsua dela, elikadura osasuntsu bat, izatea, ardatz garrantzitsua da, ariketa fizikua, ere oso ardatz importantia da zentzu hortan, estresaren kudeaketa, gure loaren ezaugarri ezberdinak, zenbat ordu egiten ditugun noiz lotaratzen garen. Loa ere bai, Loa oso garrantzitsua da, gero eta gehiago dakigu loaren kontueri buruz, eta garrantzia handia dauka gizentasunaren sorrera hortan, ez da? Zu lehen arretako medikua zara, obesitatea duen jendea etortzen zaizunean, zein izaten da trataera? Esango nizuke, orain dela gutxira arte, pertsona asko lehen arretara etortzen zirenean, askok ez zigutela esaten gizentasunaren kontekstuan. Baina etortzen zirenak gaixotasun bat zeukate lakuan edo geizki sentitzen ziren kontekstu hortan, askotan demandatzen zigutena izaten zen endokrinologiako kontsultetara bideratzia. Gaur egun gauzak pixkat aldatzen ari dira. Botikak ditugulako gizentasunaren tratamentuan, tratamentu gisa erabiltzeko, ez bakarka, botikak ezin dira, ez genituzke bakarka erabili bihar gizentasunaren tratamentuan. Baina botikak dauden momentutik, gehiago hasi dira pertsonak lehen arretara etortzen eta guri demandatzen gauza ezberdinak. Esan duzunez, Ozempic eskatzen dizute, ez da? Ozempic famatua, ez da? Bai. Botikek albondorioak izaten dituzte, ez dakite Ozempicek ze albondorio izango dituen, baina behar bada gizentasuna edo obesitatea arinkeriaz hartzea ekarri du Ozempicen boom honek. Bai, propaganda guztia komunikabide batzutan nola zabaldu dan informazio hori ez denetan, baina askotan bai eginda informazio lan pixka fribolo edo, ez? Harina, hau gaixotasun badalako, Ozempic esan dizudan bezala, gizentasunerako bai, baina 2 motako diabetesian indikatuta dagoen botika bat da. Eta baliagarria da. Oso. Urte asko daramagu erabiltzen eta oso baliagarria da. Baina pixua galtzen laguntzen duen momentu hortatik eta pixua galtzia edo gizentasuna arinkeriaz tratatzen den momentu hortatik, badirudi botika bat ipini eta dena konpontzen dela, Baina gizentasunaren tratamentua konplexua da. Eta gaixotasun kroniko bat da aldi berian eta bere gora berak dauzka.
eta atal ezberdinak, lehen esaten izuen bezala, komplikazio ezberdinak sor ditzazke, eta orduan, ezin da broma bezala hartu. Estatu Batuetatik iritsi ziren argaltzeko botiken lehen oihartzunak. Zenbait artista eta pertsona ezagunek botika berri bati esker lortutako irudi aldaketa nabarmena erakutsi zuten. Eta farmako horietaz arinkeriaz jardun zuten. When I look around this room, I can't help but wonder, is Ozempic right for me? Baina gauzak ez dira beti diruditena. Endokrinologia kontsultara obesitatearekin borrokan dauden pertsonak joaten dira. Gaitza behin betirako gainditzeko esperantzarekin. Botika berriek beste bide bat eskaintzen diete, baina ez dira egokiak denentzat. Zertan aldiz ez laundu? Irizpidek berez, fitxa teknikan, izango litzateke saiatu ondoren likadura zaintzen, aktibitate fisikoa sustatzen, 27,5 gorako IMC-a gehi komplikazioaren bat hipertentsioa, prediabetesa edo artrosia aldeutu proposau, eta IMC 30-tik gora baita proposau daiteke. Tratamentu bat hasi baino lehen, pazientearen egoera zein den jakin behar da. Medikuak estudio antropometrikoa egingo dio, ez bakarrik gorputz masa indizea. Gerri bueltaren neurria, gatz porzentajea eta nola dagoen banatuta ere begiratuko du. Vale, pues ahora vamos a anotar, ¿vale? Y ahora tomamos también lo que es un poco de la tensión, ¿de acuerdo? Horren arabera errezetatuko dio botika berria, edo ez. Orain arte merkaturatu direnak injektableak dira, eta astero jarri behar da dosi bat. Esteetako hormona baten gisara funtzionatzen dute, eta pankreari intsulina kantitate egoki askatzen laguntzeaz gain, gosearen eta asetasunaren mekanismoak erregulatzen dituzte. Bide berria izan da peptido hormonal batzuen aktibazioan bitartez. Deitzen diena peptidos inkretinikos, eta agonista horien, aktibador horien bitartez, lortzen nahi obesidadea tratamendua eraginkor bat. Alde batetik, diserik aparatua mantxotzen dulako transitoa eta horrek eragiten du lehenago asetzea. Hipotalamon eta beste organo batzuk apetitoa eta impulsoak regulatzen ditunak baita, haren aktibazioa egiten du impulso apetito hedonista horrek impulsoa hobeto kontrolatzea. Aste gutxitan ikusten dira emaitzak eta ez bakarrik pisu galeran. Farmako hauek erakutsi dute onurak ekartzen dituztela beste parametro batzuetan ere. Adibidez, arrisku kardiobaskularra gutxitzen dute eta giltzurrun gutxiegitasuna ekiditen dute. Itxaropen ematen dio pentsatzeko beste arlo askotan ere bai erabilgarrik izan daitezkela. Eta berez ikerketa badareia deterioro kognitibokantzako edo Alzheimerrantzako eta beste konpulsio motantzako farmako hauen erabilera. Baina, hain momentuz esperimentala da. Baina albo ondorioak ere badaude. Dena prezio badu, eta bere ondoriok izan ditzazke, gora gale, oso gutxitan botaka, eta gero idorreri puntu bat baita sortu dezake. Azkenen nola liserik eta aparatuan dauken efektua eta transitoi mantxotzeko mekanismon bitartez lortzen dugu onura, eta buruko mina baita kasu batzutan. Farmako ez aparte badago beste aukera bat obesitatearen aurka, baina muturrekoa da. Kirofanotik pasatzea eskatzen baitu. Kirurgia bariatrikoa da.
Kasuan kasu aztertzen dira kirurgiara bideratu daitezkeen pazienteak, soluzio agresiboa baita. Oro har, gorputz masa indizea 40tik gorakoa denean egiten da, edo 35tik gorakoa eta beste osasun arazoren bat dutenen kasuan. Dena den, ez farmakoak, ez ebakuntzak ez dira behin betiko soluzioa, ez badira ohiturak aldatzen. Eta hasiera baten bai deskribituta dau literaturan batez ere zirugiakin pixun gorakadak darela, portzentaje baten. Botika berriak emaitza onak ematen ari dira, baina gazteegiak dira oraindik jakiteko luzarora bere eragina zein izango den. Edozein kasutan ez da ahaztu behar, elikadura orekatua eta sedentarismoa ekiditea direla osasunaren oinarria. Frutak gizendu egiten du azukre asko duelako? Gezurra. Fruta gehienen 95% ura da. Egia da azukrea dutela batez ere fruktosa, baina berezkoa du. Eta bere kontsumoa ez dago lotuta ondorio kaltegarriekin. Izan ere fruktosa horrek oso lagun onak ditu inguruan. Frutak dituen vitaminak, mineralak, antioksidatzaileak eta zuntza. Zuntz disolobagarriari esker fruktosa polikiago xurgatzen da, eta ez da gibelean grasa moduan metatzen. Ez da ahaztu behar egunean gutxienez 5 fruta pieza jatea komeni dela adituen esanetan. Mila 1932an Adolfo Quetelet izeneko astronomo eta estatistikari batek Europako gizon zurien bataz besteko pisua aztertu eta formula bat sortu zuen pisu ideala kalkulatzeko. Gorputz masaren indizea. Aseguru etxeentzat oso baliagarria izan zen, pertsona baten altuera eta pisua bakarrik jakinda erabakitzen baitzuten zer osasun arazo izango zituen. Ia 200 urte pasaba dira ere, gorputz masaren indizea erabiltzen jarraitzen dugu pertsona baten osasun egoera zein den baloratzeko, edo behintzat, pisu normala, gainpisua, ala obesitatea duen esateko. Gero eta aditu gehiagok diote ordea, obesitatearen definizio bat behar dugula. Altuera eta pisua baino faktore gehiago kontuan hartuko dituena. Hondarribiko Eldika Eskola Zentroko nutrizionistek pazienteen osasun egoera fisiko, mental eta sozialari erreparatzen diote fokua baskulatik kenduta. Analitika kompleto bat egin beharko litzateke eta osasun fisikoaren azterketa kompleto bat egin beharko litzateke klinikoki pertsona hori nola dagoen. Baina ondoren, ikusi beharko litzateke pertsona hori ze ohitura dauzkan, adibidez, elikadura ohituretaz hitz egin dezakegu, kirol ohituretaz hitz egin dezakegu, baina baita ere ze harreman daukan janariarekin. Pisuaz aparte, pertsona batek obesitatea duen ala ez ebazteko erabiltzen den beste baremo bat, gorputzeko gantz portzentajea da. Gizonetan 24% eta emakumeetan 37% baino handiagoa denean, obesitatea dagoela esaten da, eta gaixotasun bezala tratatzen da. Obesitatearen beste definizio batzuek, faktore metabolikoak ere kontuan hartzen dituzte. Gluzemia, hau da glukosako dolean duen konzentrazioa, tentsioa, kolesterola eta trigliseridoak. Gizartean oso barneratuta daukagun beste formula bat da oreka kalorikoarena. Horren arabera, gastatzen dituzunak baino kaloria gutxiago jaten badituzu, pisua galduko duzu. Eta hori ere oso simplea den zerbait iruditzen zait dela, ez? Azkenean, jan gutxiago eta egin kirol gehiago. Eta horrekin ja soluzionatuko da zure arazoa, ez?
Baina hor alde batetik badaude faktore klinikoak edo izan daitezkenak, zenolako sensibilidadea daukagun insulinarekiko, edo zenolako resistentzia daukagun insulinarekiko, mikrobiotak ere zerikusia izan dezake, genetikak ere bai. Evidentzia zientifikoak argi erakusten du. Dieta murriztaile zorrotzek ez dute funtzionatzen. Errebote efektua dute eta dieta amaitutakoan jatorrizko pisua berreskuratzeko edo handitzeko arriskua dago. Are gehiago, janariarekin dugun harremana gaiztotzen dute eta elikadura nahasmendu bat garatzera eraman gaitzakete. Hartzen eta gastatzen ditugun kalorien arteko balantzaren bi aldeetan gainera askotariko faktoreek eragiten dute. Gorputzak atsedenean kontsumitzen duen kaloria kopurua aldatu egiten da pertsona batetik bestera, baita pertsona beraren bizitzan zehar ere. Zer eta zenbat jaten dugun aukeratzeko orduan ere, hainbat aldagaik eragiten digute. Familia ohiturek, egoera psikologikoak, ekonomiak, janaria prestatzeko dugun denborak. Oso erresa da hori esatea, zuk daukazu ardura, zuk egintzazu, gizarte osoaren arazo bat denean. Ez gera hitz egiten ari arazo bat ez dagoenik, edo jendearen elikadura ohiturak eta osasun ohiturak baloratu ez direnik behar. Baina, azterketa sakonago bat egin behar dela, eta ezin degula, hainbeste individualizatu ez, errua pertsona horreri bota. Errua, ardura, karga mentala, estigma, horiek ere obesitatearen albo ondorioak dira. Izan ere, osasunarekin bakarrik ez, edertasunarekin eta arrakastarekin lotzen du gure gizarteak argalegotea. Egunerokoan jasotzen diren mezu horiek ustez osasun fisikoa zaintzea dute helburu, baina osasun mentalak kaltetzen dute, eta hor bai, eragin dezakegu norbanako gisa. Gizarte aldetik nik uste eta alde batetik kontutan izan behar degula asko zer esaten dugun. Hortik hasita, seguraski pertsona hori ere pixka bat hobeto sentitu ahal izango dela, pentsatu azkenean, kaletik joanean, dendetan, telebistan, jasotzen duen bombardeak eta guzti hori bere kontra edo joango dela, eta zu balin bazoaz eta komentarioren bat egiten balin badiozu bere itxura fisikoaz edo, gutxienez, alde horretatik gu pertsonalki individualki hori egin dezakegu. Ez hitz egin inoren irudi fisikoaz. Disiplinarteko begirada bat obesitateari izeneko lanean parte hartu duzu ezta, eta han obesitatearen edo gizentasunaren baldintzatzaile sozialak aipatzen dira. Zeintu dira baldintzatzaile horiek? Gizartia bera bai da baldintzatzaile bat, esan nahi dut, bakoitzak daukan maila sozioekonomikoa, bakoitzak daukan maila o hezkuntza maila, kulturarekiko ohitura ezberdinak, hainbat baldintzatzaile daude, hasiko bagina hitz egiten, danak baldintzatzen gaitu. Baldintzatzaile asko daude, baina atentzioa deitu diana da ingurune obesogenikoen kontzeptu hori, ezta? Alegia gure inguruneak obesitatea baldintzatzen duela, ezta? Bai, imaginatu ez da berdina Madrilen bizi edo Aramaion bizi. Zan nahi dut, Madrilen kalera irtetzen bazara, orokortzen ari naiz, baina danadia pertsona pila bat, denda eta lokal jatordu azkarra prestatzen dituztenak, egongo dira aukerak ariketa fisikoa eta egiteko, baina zailagoa da hirigune handi baten, adibide bat ipintziagatik. Eta aldiz, herri txiki baten, beti errezagoa da, natura bertan. Natura bertan, eta horrek danak, tontokeri bat badirudi ere, baldintzatzen du. Sakondu dezagun, pixka bat gehiago baldintzatzaile horietako batzuetan, adibidez, zer eragin dauka pertsona baten maila ekonomikoak edo sozioekonomikoak, eta ze lotura edo erlazio du obesitatearekin, gizentasunarekin? Bueno, jakin badakigu, maila sozioekonomiko altuagoa daukaten artean,
gizentasuna ez dela hainbeste ematen maila baxuagoa dauketenen artean. Diru-sarrerak, familia baten dauden diru-sarrerek ere zerikusi handia daukate. Erosketak egiterako orduan, gaur egun jaki osasuntsu asko garestiak dira. Eta zure aukerak mugatuta baldin badaude, zure diru-sarrera atxian ez dalako behar desun bestekua, horrek mugatzen du. Merkeagoa da, patata frijitu poltsa bat erostia, sagar batzuk erostia baino, eta hori kontutan eduki behar da. Obesitateak badu estigma bat, ezta? Alegia, obesoek edo gizentasuna duten pertsonek badute errudun. Sentimentu bat, ezta? Eta hori egia da. Guk sentiarazi ditu gizartiak orokorrean. Hasteko oso garrantzitsua da obeso hitza erderaz edo gizentasuna, baino gizentasunarekin bizi diren pertsonak esatia. Baina bai, beraiek errua oso barneratuta daukate. Hainbat bai gizartiak, bai familiak, bai denak hortara eraman ditxulako. Askotan jartzen dira hemen eta hainbat saiakera egin ditut, ez dakit gauza izango naizen ezer lortzeko, behin galdu nuen pixua eta gero irabazi eta gero gehiago irabazi nuen, daukate, hori lehen esaten nizun bezala, osasun mentaleko gaitz asko dauzkate gizentasuna daukaten pertsonek, eta beraiek ez daukate errurik. Gizentasuna daukaten pertsona askok, fisiologikoki edo badauzkate arrazoiak, beraiek erantzunkizuna badaukate, baina fisiologikoki alteratuta dauden hainbat mekanismo ez daude beraien eskutan konpontzia. Orduan, hor gaudegu, hori da gure figura pixkat. Normalean, obesitatearen aurkako estrategiek norbanakoan jartzen dute arreta, ez da? Baina hitz egin dugun guztia kontuan izan da, ez litzateke hobeto neurri kolektiboak edo planteatzea? Guztiz. Pertsona bakoitzak badauka bere erantzunkizuna guzti hontan, baina bai uste dut gizarte mailan, herri mailan, ikastetxe mailan, familian bertan, gu geu ere ardura daukagu guzti hortan. Eta nire ustez oso garrantzitsua dena da gizarteak uler dezala hau gaixotasun bat dala, ez dala estetikakin zerikusia daukan gaixotasun bat, o arazo bat, eta hortik hasita pertsonok hori ulertzen baldin badugu, gauza ezberdinak demandatuko ditugu. Bai herri mailan, bai ikastetxe mailan, edo beste eremu batzutan. Duela gutxi publikatu da Estatu Espainiar mailan gizentasuna eta 2 motako diabetesaren bilakaera zein izan den, eta ez gabiz ondo, orduan badaukagu lana. Badaukagu lana, bezurrekin gelitxuko gara hortaz. Ederki, eskerrik asko igotz. Eskerrik asko, zuei. Japonia da herrialde aurreratuetan obesitate mailarik txikiena duena. Helduen 3,5 bakarrik du gizentasuna. Gutxi, konparatzen bada Frantziako 120 edo Erresuma Batuko 126arekin. Bai, honetan ere, txapeldun dira Estatu Batuak, ia 134. Japoniaren arrakastak azalpen kulturala izan lezake. Hango janari tradizionala osasungarria izan da beti, baina legedia ere egokitu dute obesitateari aurre egiteko. Shukuiku legea 2005etik dago indarrean herrialdeko eskola guztietan. Besteak beste, menu osasungarriak arautzen ditu, nutrizionistak irakasle bihurtu ditu, eta haurrak janaria prestatzeko prozesuan inplikatzen ditu, jatea ekintza sozial bihurtuz. Hortik legearen izena, Shukuikuk ospakizun esan nahi du. Beste lege batek helduak gerri buelta neurtzera animatzen ditu.
Izan ere, gerri buelta handiegia, arazo metabolikoen eta gaixotasun kardiobaskularren adierazlea izan daiteke. Erakunde publikoek eta enpresa askok urtean egun jakin batez hartzen dute neurketa egiteko, eta perimetroa komeni baino handiagoa duen langileari laguntza eskaintzen diote. Kopiatu eta jarraitzeko moduko eredua japoniarrena. Datorren astera arte, sayonara!